Herritarrekin eta herriarentzat horrela egiten du politika Euskal Herria Bilduk eta hortan sakondu nahiko genuke. Gaur Hego Euskal Herriko kaleak hartu ditugu berriz ere. Guretzat inflexio puntu bat izan nahi duen ariketa bat eginez, ez? Helburu baino abia puntu bat izatea nahiko genuke gaurkoa, ez? Politika herritarrentzat egin nahi dugulako, baino herritarrekin batera egin nahi dugulako eta instituzioetatik egin nahi dugulako, baino kaleak utzi gabe. Bueno, zentzu hortan gaur komunikazio ekintza masibo bat egitea da helburua, komunikazioa ariketa zuzen bat egitea da gaurko helburua herritarrei gure proposamenak helarazteko eta horretarako baliatuko dugu ba guretzako Euskal Herria Bildurentzat altxor bat handi badena ta da gure komunitatea, ez? Uste dugu ta sinestua gaude gure komunitate horretatik abiatuz herritarrei gure proposamenak helarazten badizkiegu eta zuzenean azaltzen badizkiegun inposatu nahi zaigun etxipen hori bilakatu daitekeela momentu honetan esperantza aktibo eta saiakera horretan arituko gera gaurkoan. Dakizuen bezala, orain aste batzuk ongizate hitzarmena aurkeztu zuen Euskal Herria Bilduk, egungo krisiari eta herri honek aurrera begira dituen erronka undi hoiei ba justizia sozialaren perspektibatik heltzeko eta nolabait herritar guztien ongizatea bermatzeko proposamen bat eta gaur proposamen horren sozializazio ariketa masibo bat egin nahi dugu, ezta? 10 neurri zehatz dira proposamen horretan bildutakoak eta 10 neurri horiek dira eskuz esku gaur euskal herritarrei zabaldu nahi dizkiegunak, ez? Zentzu horretan, ba oztopoak oztopo eta gure komunitate hori baliatuz herritar guztiei heltzea da asmoa. Horrekin nolabait jarraipena ematen diogu pasadan larun batean Bilboko kaletan hasitatoko mobilizaziori eta nolabait ba berriz ere gure komunitatea osatzen duten kideak aktivista bilakatzeko saiakera egiten dugu, ez? Mezu baten igorle bilakatzen ditugu horiek dana gure komunitatea osatzen duten pertsona guztiak eta horrela ba pasadan larun batean Bilboko kaletan altxatu zen euskal olatu erraldoi hori Euskal Herriko txoko guztietara zabaltzea bilatzen dugu. Gaur erronka bat jarri diogu gure buruari eta gure komunitateko kidei, 250.000 pertsonei eskuz esku gure proposamen horiek oztopo guztien gainetik helaraztea eta esan bezala ba, gure komunitatea osatzen duten pertsona horiek ba, aktivista bilakatzeko gonbitea ere luzatu dugu, ez? Nolabait horiek danak ba, gure mezuen da gure proposamen politiko horien mezuaren igorle bilakatzeko gonbitea egiten diogu gure komunitate osoari. Eta hori egiten dugu ba, Laudiotik Durangora, Portugaletetik Irunera, Lizarratik Gasteizera eta Donostiatik Irunera. Horrela egiten du politika Euskal Herria Bilduk, proposamenak landuz, proposamen horietan sakonduz, eta proposamen horiek gauzatzeko akordioak erdietsiz. Eta horrela erakutsi dugu baita ere aste honetan bertan, Euskal Herria Bilduk Estatu Espainoleko gobernuarekin lortutako akordio horretan, ez? Dakizuen bezala, akordio horri esker, Araba, Gipuzkoa eta Bizkaiako ogasunak eta Nafarroako ogasunak izango dira banketxei eta enpresa elektriko handiei jarriko zaizkien zerga horiek jasoko dituztenak eta kudeatuko dituztenak eta haratago gainera gobernuarekin lortutako akordio horren bitartez behinbeinekoa den neurri hori ba behinbetiko bilakatzeko azterketa egiteko konpromisoa ere lortu dugu. Hori da gure egiteko modua, hori da egiten jarraitzeko daukagun asmoa eta bide horretan gaur uste dugu Euskal Herria Bildu bere komunitate osoarekin batera ba hitzetik ekintzetarako bidea egin duela bere proposamen politiko horiek Euskal Herri guztian barrena zabalduz.